Bilbokoa naiz eta 20 urte baino gehiago egon naiz Londresen finantza sektorean lan egiten. Orain Euskal Herrira itzuli naiz. Eta Basque Fikera batzea ilusio handia da niretzat. Eta lurraldeari balioa ematea espero dut. Euskararekin konpromisoa beti izan dut. Eskolan ikasi nuen, baina nire inguruan ez zen hitz egiten. Londresera joan aurretik euskara ikasten egon nintzen. Londresen ingelesa eta gaztelania ziren nire hizkuntzak. Bilbora bueltatu bezain laster, euskara ikasteari ekin nion. Pixkanaka hobetzen ari naiz. Nire helburua euskara nire bizitzan integratzea da. Euskara finantza sektorean erabili dezakegu. Horrela egin dugu beste sektore batzuetan. Finantzetan ere euskeraz.